Kaixo, gaur ikasgelan erabili ditzakezuen teknologia interesgarri batzuk ezagutuko ditugu. Teknologia hauek lagunduko dizuete ikasten, sortzen eta arazoak konpontzen. Prest al zaudete? Goazen! Lehenik eta behin robotika. Robotikan zuen robotak eraikiko dituzue eta gero programatuko dituzue, zer egin behar duten jakiteko. Horrela, pentsamendu konputazionala eta logika garatuko dituzue. Piezekin robot bat muntatuko duzue eta aginduak emango dizkiozue. Aurrera joan, biratu edo zerbait detektatu. Batzuetan ez da lehenengoan aterako, baina ez da ezer gertatzen. Saiakera eta akatsak erabiliko dituzue, akatsa bilatu eta konponduz. Horrela, pentsamendu kritikoa eta talde lana indartuko dituzue. Gainera, sentsoreekin robotek ingurunea sentitzen ikasiko dute, ikaskuntza praktikoa eta STEAM ikuspegia lantzen. Orain, programazioa ezagutuko dugu. Programazioa da ordenagailu bati zer egin behar duen esatea. Zuek pausoak jarriko dituzue. Lehenengo hau, gero beste hau, eta horrela, logika, sekuentziak eta algoritmoak garatuko dituzue. Horrela, pentsamendu konputazionala eta arazoen ebazpena lantzen dira. Adibidez, Scratch bezalako tresnekin, zuek jolasak, animazioak edo istorio interaktiboak sor ditzakezue. Hau da, sormena eta autonomia digitala indartuko dituzue. Beste gauza, oso interesgarri bat 3D diseinua eta inprimaketa da. Pentsa ezazue, ordenagailuan objektu bat diseinatzen duzue eta gero 3D inprimagailu batek benetako objektu bihurtzen du. Hemen, garatzen da pentsamendu espaziala, logika eta STEAM aplikatua. Zuek diseinatu dezakezue giltzatako bat, figuratxo bat edo zientzietako objektu bat. Eta honena da eskuetan edukial izango duzuela. Beraz, ikaskuntza aktiboa, manipulazioa eta motivazio handia biziko dituzue. Batzuetan, ikasteko bideo didaktikoak ere erabiliko dituzue. Bideo hauen bidez, gauzak argiago eta errazago ulertzen dira. Beraz, ulermen bizuala eta arreta handitzea lortzen da. Gainera, errealitatea ikasgelara ekartzen dute eta ikaskuntza sendotzen dute. Ondoren, irakaslearekin hitz egingo duzue, galderak egingo dituzue eta horrela pentsamendu kritikoa eta interakzioa sustatuko dira. Azkenik, adimen artifiziala edo IA daukagu. Hau, teknologia berezi bat da ordenagailuek zuei laguntzeko erabiltzen dutena. Honek ahalbidetzen du ikaskuntza pertsonalizatua eta egokitutakoa. Zuek galdera bat egin dezakezue, ideiak eskatu edo azalpen bat ulertzen laguntzeko erabili. Horrela, bakoitzak bere ritmoan ikasten du, autonomia eta berehaleko laguntza jasoz, eta irakaslea ordezkatu gabe. Gainera, inklusioa eta motivazioa indartzen ditu. Ikusten duzuenez, teknologia hauek lagunduko dizuete sortzen, pentsatzen, taldean lan egiten eta gauza berriak asmatzen. Baina garrantzitsuena, zuek izango zarete ikaskuntzaren protagonistak. Beraz, prest al zaudete teknologiarekin ikasten, sortzen eta esperimentatzen hasteko?